ja amaitzen zaigu. Bagoaz. 10 egun egon geha hemen, eta sekulako giroa. Zer mundu zabeu? Eta beratzen dako perbeteroa. Eta guk hemen testigua uztan dugu ya, Hau azte zina da, eta eskerrak eman nahi dut zau. Eskerrak eman, gaztaukera, esko jaurlaritzari baita. Eta gaztaukera saiari batez ere, eta aiorari. Aiora, Arantxa eta eskerrik askostekin gukin nindako lanagatik, eta paralimpikoak zeo dela. Eta beste gure lagun etorriko direla. Abuztuako eta bederatzizik aurrera. Hilabete bat baino bizio falta da, eta zuek horren berri ere izango dizute. Orduan, hortxe esploten duztugu. Gaztaukera.blog.euskadi.net Aio!